Landetxe eraikinin topatuko zu Oiartzun irratia, eta gu Itxaso Talaznega, irratiko langileek. Irrati bidez, 106.5 FM-en entzuteko aukera zu. Ingurun ez pazabiltza, oiartzunirratia.eusene topatuko gatuzu. Oiartzun irratia, irrati herrikoia, irikia, parte hartzailea, inklusibua, anitza eta euskalduna da. Herritar guztiak atiak zabalik dizute hemen. Egunero Arguiluan izeneko saioa egin dugu, goizetik eguerdia. Gainea, kolaboratzaile sare handia du Oiartzun irratiak, eta hiri esker gai diferente asko jorratzen dugu. Ta 12:00 ordu batea, lehiaketa eta dedikatoian tartia dugu, eta hor, gure entzulikin tertulian aitzen ga. Akortu, Oiartzun irratia gertu dakazu. Oiartzun irratia. Urrutira, jogabe.